Aurten egiten ditugu 100 ekitalditik gora, ia 106, zehazki, eta aurten ere bide horretatik goaz. Eta batez ere, udaberri eta udako sasoian, ibiltzen gara gehiago kalean, egiten ditugu kalejirak, erromeriak eta kontzertuak, izan ditugu asko Alde Zaharrean, hemen Arenalean, baina baita Basurton, Iralan eta Txurdinagan eta beste gauza askotan ere. Eta orain, negu udazken garaian, buru belarri sartzen gara, Euskalduna Aretoan antolatzen dugun kontzertu denboraldiarekin. Aurtengoan izango dira 8 kontzertu. Guztia bereziak eta saiatu gara guztietan zerbait berezi antolatzen. Hainbat musikari arituko dira gurekin batera, lehenengo kontzertua urriak 11an izango dena, arituko dira Roberto eta Miren Etxebarria, Bizkaiko trikitilariak gurekin, eta gero beste hainbat musikari ere bai, Garazi Nabas, akordoi jolea, gaur hemen dagoena, Inar Sastre piano jolea eta baita ere Onintze abeslariare. Eta gero, ia saiatu ginen ja txistoa beste arte espresio batzuekin batzen, eta aurten ere saiatuko gara bide horretatik beste artista batzuk gonbidatzen. Orduan, gurekin arituko dira, alde batetik Maite Gebara eta Durina Zurutuza paiazoak, baita Gurutze Beitia aurkezleare, iaz ere kontzertua egin genuen eta Oinkari dantza taldekoak ere gurekin arituko dira, eta gero berezi bezala kontzertu berezia egingo dugu Juana Pikuentos Txontxongilo taldearekin, eta gaur hemen arituko da gurekin Juana Garzia, txontxongilo bat erakusten. Eta gero bi kontzertu aipatzeko, alde batetik Aldapeko Bask Latin Jazz taldearekin egingo dugu, bereek egiten dute euskal musikan oinarrituta latin estiloa ematen diote, eta bereekin dugu kontzertu bat azaroaren 27an, eta gero beste kontzertu bat aipatzeko, denboraldiaren azkeneko kontzertua, Apirilak 17an, Euskalduna Jauregian, eta Zirko Zaurre konpainiarekin batera, eta Gorka Ganzo Klaunarekin batera, egingo dugu Zua Piztuz ikuskizuna.